Gaurkoan Arabako enpresen foroan elkartu gara. Lanabes zer den gehiago ezagutzeko aukera izan dugu, eskuara egitasmoa gertutik ezagutzeko aukera izan dugu, eta ondoren RPK eta Indesa enpresen laguntzaz bi errealitate ezagutzeko aukera izan dugu. Hori oinarri hartuta parte hartu duten enpresa guztiekin batera ariketa bat egin dugu, euskarak Arabako arlo sozioekonomikoan zein leku duen ezagutzeko eta aztertzeko, eta hori amaituta bi arlo garrantzitsu eta interesgarriri ere heldu diegu. Batetik gaitu makinei euskaraz erakusteko erronkaz aritu gara Estialkortarekin batera, eta amaitzeko HPS-ek eta hizkuntza politika sailak eskaintzen dituen laguntza eta ziurtagirien inguruan ere aritu gara, enpresek gehiago ezagutu ditzaten.